Udazkenean gurean arazoak etor daitezke haize gogorragatik, euriagatik, itsasoko denboraleagatik eta gutxiagotan bada ere baita elurra eta izotzagatik. Itsasoko denboraleak bereziki azaroan ere izaten dira. Kasu honetan berriz ere depresio gune sakon bat dagoenean Britaniar inguru hortan, Europa iparrean, orduan ondoko itsasoa, ipar-mendebaldeko ondoko itsasoa gurera iristen da, olatu handiekin, eta askotan ere horri gehitu egiten zaio bertan izaten dugun haizeak eragindako olatuak. Kasu askotan 4 metrotik gorakoak izaten dira olatuak. Maiz izaten dugu udazkenean haize gogorragatik abisuren bat. Normalean bi egoera ezberdinek sortzen dituzte haize gogorrak gurean. Alde batetik Britaniar artean depresio gune sakon bat dagoenean, orduan gurera mendebal eta hego-mendebaldeko haize gogorra iristen da, eta kasu honetan haize boladarik indartsuenak Bizkaiko mendialdean izaten ditugu. Beste ohiko egoera bat izaten da antizikloia Azoreetan, bestalde Frantzia gainean depresio bat, eta bi sistema horien artean mendebal eta ipar-mendebaldeko haize jario gogorra, kasu honetan haize boladarik indartsuenak kostaldean ematen dira. Kontutan izan da azaroa izaten dela estadistikoki urteko hilabeterik euritsuena, nola ez, euriak ere sortzen ditu gurean arazoak, baina udazkenean ez horren beste intentsitateagatik, baizik eta euria etengabe ari duenean sor daitezke gurean arazoak. Elurragatik eta izotzagatik ere izaten ditugu abisuak udazkenean, naiz eta ohikoagoa izaten den neguan. Izotza, kasu honetan temperaturarik baxuenak normalean egoera egonkorra denean ematen dira, hau da antizikloi bat dugunean gainean, haizerik ez dabilenean eta gauak oskarbi daudenean, orduan jaisten da gehien bat temperatura. Eta elurra normalean izaten dugu ipar-mendebaldeko haizea dabilenean eta goi geruzetan aire hotza sartzen zaigunean.